100 urte jendea tontorrera igo eta jaisten. Larungo trentzipia Euskal Herriko sinboloetako bat da eta pasaden asteburuan egin dira urteurreneko ekitaldi ofizialak. Trena ez da batere aldatu naiz eta berritze lanak etengabe egiten diren, baina sistema bera eta struktura bera dute. Astapenean hasi zen tren batekin, 2 trenekin, eta gero 3. trena sartu dute 80 urteetan, 1980 urteetan, eta 4. 96an. Baina tren guziak dira 100 urteko sistemak, dugu, baina badira 2 oso zafe astapenetik hor direnak. Gentaren aitatxe izan zen astapeneko gidarietako bat, eta lanperean ibili dira, haren aita eta osaba ere. Orain, bere txanda da. Astapenean nire aitatxe etorri zen sararat eta lagunerat lanean aritzerat. Eta hartu zuen pixkat bere arduran mekanika eta tailerjuntako baden lan guzia. Eta ordonik ikidanik entzun dut eta ikusi dut laguneko treina. Ibili nahiz, oinez, aitatxerekin, familiarekin, amarekin, gurasoekin. Eta beti mendiuntan oinez, beti treina ikusi dut pasatzen eta beti izan dut pixkat hori buruan eta azkenean gero etxean ere aitarekin ikasi dut pixkat nire eskuekin lan egiten. Aitatxik erretreta hartu zuenean idatzi zuen poema bat ere topatu zuten, eta bertan atxikitzen dute lehen trenean. Eta kapu baten gibelean poema bat idatzia eta azkenean izenpetua zen Emil Gijarron ere aitatxilen izenpetua zen eta idatzi zuen poema hori bere zentaleno bazuten gidari bakotsak bere treina eta bera gutiago ziren eta bakotsak bere azuten eta bere treinean idatzi zuen poema hori pixkat bazuen bere treinaren zat baitasun hori adierazteko. Eugenia de Montijo Napoleon hirugarrenaren emazte izan zen ari zortzaio gaur egun larunek duen fama. Tokiaz maiteminduta, tren bat egitea proposatu baitzuen, naiz eta hark ez zuen ezagutu 1924an. Orduko itxurari eusten dio egun trenak, ez da apenas aldatu. Patrimona da eta nik nahi dut segiarazi atxiki hori, hola, eta ez behitu atxiki hola historikoa eta hori dut politatxe baten eta... Kremailera tren bakarrenetakoa da, oso sistema berezia da eta mantenulan garrantzitsua du. Urte osoan zehar, 15 lagun inguruko ekipa dute. Hemen sartzen da eta treina aintzinatzen delarik, tak, hortzak sartzen dira barnera. Eta treina hori esker badoa goiti hola. Bada, ajuda handi bat hemen eta ajuda handi bat hemen. Eta bi ajuda horiek, atxikitzen dute karga guziak kremaileran. Hemen eta hemen dira frenoak, hastak. Orduan, horrek du blokatzen sistema guzi hori, berbalima dira gelditu, hauek dute ajuda blokatzen. Dena eskuz artisau moldean egiten da hemen, eta jakintza belaunaldi batetik bestera transmititzen da. Ez da eskolik, holako treinako soguti existitzen dira, eta ez da eskolarik horrentzat. Dena transmititzen dugu. Azken urteetan eraberritzelan handiak izan dira, geroz eta jende gehiago ere ibiltzen baita, eta masifikazioa bilakatu da erronka nagusietako bat. Burdinbide osoa berritu dute berriki, 27 milioi euroko lanak izan dira, gehien bat departamentuak finantzaturik. Bisitari, laborari eta bizilagunen arteko elkarbizitza erronka gisa, urtero 350.000 lagun inguru pasatzen baitira. Eta Larungo tontorrak eskaintzen digun ikuspegi ederraz gain, beste irudi historiko ez ere goza dezakegu urteurren honetarako hemen geltokian jarri duten tren berezi honetan. 1924-2024 Larungo trena igoera mende bat izeneko erakusketa, abenduaren 3 bitartean izanen da ikusgai.